Lectura sobre la vida de Enrique de la Boa. Hori da. Y ahora, Que algo no ha ido bien. Lecturas castellano. Hala du. baina nik egingo dut, baina alderantziz. Y Sí, porque las fresas están como yo. No, calla, se le bajó el agua. No. Un fisio. Y ahora, los de tercero y cuarto, Mikel Laboaren bizitzari buruz, irakurriko dute. Claro, pero lo estás leyendo. Bai, hori da, irakurriko dute eta nik ere. Así también yo. Hala, chalo, velo va. Hori da. Que lo charles ahí un poco, Labor. Donostian jaio zen, ni eta 24an, eta 2008an hil zen. Euskal abeslari esperimentatzailea izan zen. Bere familiak ziren. Mikel Labor. Garai honetan ere ez dok amainu taldean sortu zen. Horretan Benito Letxuri, Xavier eta Lourdes Iriondo ere egon ziren. Bere diskotekan arte leki baga diga iga. Txoria izango baina honela gehiago txoria izango ta ni txoria nuen maiten ni txoria nuen maiten. Na na na
bakar bat gehiago nagusitu zaitez, zeure lekua baduzu, bermatu lotu, bilatu aurki ezagatu. Zeure kabia hortituz, izmerketa txito gerta, aten eman buruari, ez inori zauri berri, bakin zulo ando batzen, garnetik ateratzen, zeharka itzulikaga, taxika, eotxi borroka bakarari, zatera ezegeko, zaren azarelako, txez bakar bat gehiago, nagusitu zaitez, zure lekua baduzu, bermatu lotu, bilatu aurki ezegin, zanbideren zegean, kastigatu dizugu, aurrera jarraitzeko atzera begiratzeko, egunez da ikustiut, nahi da ikusten dugu, ez arduratu, egiten biderik ez badu. Ustez jakin badakizu, nolako azaren zu, galdetuz gero akabo, mundutu naixik zero, bakiten zean onartu, uste ezin dela izan, sinestu maitetu bezan. Eutxi borroka bakarari, izatera ezegeko, zaren azarelako, txez bakar bat gehiago, nagusitu zaitez, zeure lekua baduzu, bermatu lotu, bilatu aurki ezegin, zanbideren zegean, kastigatu dizugu, aurrera jarraitzeko, atzera begiratzeko, egunez da ikustiut, nahi da ikusten dugu, ez arduratu, egiten biderik ez badu. Oso ondo.